EHUko zuzenbide fakultateak eskaintzen dituen graduei buruzko aurkezpena da hau. 3 dira zuzenbide fakultateak eskaintzen dituen graduak: kriminologiako gradua, zuzenbideko gradua eta gradu bikoitza enpresen administrazio eta zuzendaritzan eta zuzenbidean. Gipuzkoako kampusean 3 graduak eskaintzen dira. Bizkaian, aldiz, 3 gradu horietako 2 baino ez dira eskaintzen. Leioan zuzenbideko gradua eta Sarrikon gradu bikoitza enpresen administrazio eta zuzendaritzan eta zuzenbidean. Hizkuntzei dagokienez, 3 graduak euskeraz edo gaztelaniaz ikasteko aukera dago. Horrez gain, hainbat irakasgai atzerriko hizkuntzetan ikasteko aukera ere badago. Kriminologiako graduarekin hasiko gara. Ezer baino lehen, komeni da azaltzea zer den kriminologia. Kriminologia diziplinarteko zientzia bat da. Diziplina askoren ezagutzaz baliatzen da. Besteak beste, zuzenbidea, psikologia, soziologia, medikuntza edo antropologia. Horregatik, ikasketa planean, zientzia horiekin lotutako askotariko irakasgaiak jasotzen dira. Krimena edo delitua, delitugilea, biktima eta gizarte kontrola ikuspegi ezberdinetatik aztertzen duen zientzia. Horrela, delituen aurrezaintza lortzea eta horiek tratatzea helburu duten zientzia ezagutzak aplikatzen ikasten dute kriminologiako gradudunek. Kriminologiako gradua ikasteko 60 plaza daude. Eta 2020-2021 ikasturtean gutxieneko nota 10,13 izan da. Gainditu beharreko irakasgai guztien artean, 2 nabarmentzeko modukoak dira. Nahitaezko kanpo praktikak eta gradu amaierako lana. Nahitaezko praktikei dagokienez, fakultatearekin hitzarmena duten erakundeetan praktikak egin behar dituzte ikasleek. Gradu amaierako lana ere egin behar dute. Ikerketa lan bat da. Irakasle tutore baten gidaritzapean egin eta epaimei baten aurrean defendatu behar dutena. 2 irakasgaiak 4. mailako 2. lauhilekoan egin eta gainditu behar dituzte ikasleek. Guztira 240 kreditu gainditu behar dituzte ikasleek, 60 ikasturte bakoitzean. Irakasgai guztiak eta horien egitarauak fakultateko web orri daude eskuragarri. Irakasgai bakoitzaren nondik norakoak eta edukia hobeto ezagutzeko, komenigarria da web orriaren bidez irakasgai bakoitzaren atalean sartzea. Kriminologoek hainbat esparrutan egin dezakete lan. Ikerketaren arloan, segurtasun publikoaren arloan, esaterako polizian, segurtasun pribatuan, adingabe arau-hausleen zentroetan, espetxe erakundeetan, biktimei arreta emateko bulegoetan, edo bitartekaritza penaleko zerbitzuetan. Zuzenbideko graduarekin jarraituko dugu. Zuzenbidea, gizartearen bizikidetza arautzen duten arauen multzoa da. Elkarbizitza ahalbidetzen du, hiritarren eskubideak eta betebeharrak uztartuz. Interes gatazka konpontzeko tresna da. Horrela, gure egunero bizitzaren esparru gehienei eragiten die. Zuzenbideko graduan, edukia ez da buruz edo hitzez hitz ikasi behar. Garrantzitsuena, edukia ulertzea eta arrazoitzeko gaitasuna izatea da. Lan egiteko ohitura eta taldean lan egiteko ohitura ere garrantzitsuak dira. Galderak planteatzeko eta arazoak modu arrazionalean konpontzeko gaitasuna lantzen da. Baita ikuspegi kritikoa ere. Zuzenbideko gradua ikasteko 120 plaza daude Donostian eta 80 plaza Leioan. Plaza kopuruak eragina dauka gutxieneko nota. 2020-2021 ikasturtean gutxieneko nota 9,488 izan da Donostian eta 10,925 Leioan. Zuzenbideko graduan ere 4. mailan, zehazki 2. lauhilekoan, nahitaezko kanpo praktikak eta gradu amaierako lana gainditu behar dituzte ikasleek. Garrantzitsua da kontuan hartzea, abokatu gisa jarduteko, ezinbestekoa dela, zuzenbideko graduaz gain, abokatutza masterra gainditzea. Guztira, 240 kreditu gainditu behar dituzte ikasleek.
60 ikasturte bakoitzean. Irakasgai guztiak eta buruzko informazioa fakultateko web orrian dago eskuragarri. Kasu honetan ere, komenigarria da irakasgai bakoitzaren atalean sartzea. Zuzenbidean gradudunek askotariko irtera profesionalak dituzte. Arlo publikoan hainbat administraziotan lan egin dezakete. Esaterako, Eusko Jaurlaritzan, Aldundietan, tokiko administrazioetan, estatuko administrazioan, Europar Batasunean edo Nazio Batuen erakundean. Notariotzan eta erregistroan ere lan egin dezakete, baita epaitegietan eta auzitegietan ere. Irakaskuntzaren eta ikerketaren arloan ere lan egin dezakete. Arlo pribatuari dagokionez, abokatu gisa lan egitea aukeratzen dute askok. Horretarako ezinbestekoa da, zuzenbideko graduaz gain, abokatutza masterra eta estatuko azterketa gainditzea. Fakultateak master hori eskaintzen du, eta urtebete eta erdiko iraupena dauka. Horrez gain, arlo pribatuan, enpresetan eta aholkularitzan lan egin dezakete, orientazio eman dezakete hainbat arlotan, zerga arloan, merkatuaren arloan, lan arloan, besteak beste. Gobernuz kanpoko erakundeetan eta bitartekaritza zerbitzuetan ere lan egin dezakete. Gradu bikoitzari dagokionez, gradu bikoitza enpresen administrazio eta zuzendaritzan eta zuzenbidean, gradu bikoitza ikasteko 60 plaza daude sarrikon eta 30 plaza Donostian. 2020-2021 ikasturtean gutxieneko nota 11,3 izan da sarrikon eta 10,78 Donostian. Gradu bikoitzak enpresen eta erakunde publiko eta pribatuen eskaerari erantzuten dio. Izan ere, azken aldian gora egin du enpresaren arloko eta arlo juridikoko ikasketak uztartzen dituen profilaren eskaerak. 5 urte eta erdiko iraupena du gradu bikoitzak. Guztira, 380 kreditu. Eta 2 graduetako nahitaezko eta oinarrizko irakasgaiak gainditu beharko dituzte. Eta azken 4 hileko gradu mailarako lana eta nahitaezko kanpo praktikak. Esan bezala, guztira 380 kreditu, 2 graduetako nahitaezko eta oinarrizko irakasgai guztiak barne. Gradu bikoitzeko ikasketak amaitzen dituzten ikasleek, zuzenbideko graduko eta enpresen administrazio eta zuzendaritzako graduko ikasleek dituzten irtera profesionalak edukiko dituzte. Baina, profil bikoitza izateak duen balio gehigarria ere edukiko du. Horrela, enpresetako eta erakundetako zerbitzu juridikoetan lan egin dezakete. Abokatu gisa ere jardun dezakete. Baita, notariotzaren eta erregistroaren arloan edo epaitegietan eta auzitegietan. Aholkularitzaren, kontabilitatearen, ikuskaritzaren eta analisi ekonomikoaren arloan lan egin dezakete. Kudeaketa lanetan ere jardun dezakete. Ekonomia finantza kudeaketan, kudeaketa fiskalan, giza baliabideen kudeaketan, nazioarteko marketingaren kudeaketan, merkataritza marketingaren kudeaketan, eta azkenik, banka eta finantza zerbitzuetan ere lan egin dezakete. Bukatzeko, aukeratutako graduaz gain, fakultatean eta kampusean bestelako jarduerak eta zerbitzuak eskaintzen dira. Fakultatean, justizia sozialaren aldeko klinika juridikoaren jardueretan eta proiektuetan parte hartzeko aukera dute fakultateko ikasleek. Horrez gain, fakultateak antolatzen dituen hitzaldietan, mintegietan eta mahai inguruetan parte hartzeko aukera izango dute. Baita kampusean antolatzen diren bestelako jardueretan ere. Graduei buruzko informazio gehiago nahi izanez gero, Zuzenbide fakultatearen web orrialdean dago informazio osoa eskuragarri. Eskerrik asko.